Otsailaren 24tik martxoaren 8ra ospatuko da Bilbon Zinegoak zinema jaialdiaren 17. edizioa. LGTBIQ kolektiboari ikusgarritasuna emateko helburua duen festibalak aniztasunean jarri du fokua bere sorreratik, baina aurten kontzeptu hori bere zabaltasun eta sakontasun guztian jorratu nahi dutela adierazi dute antolatzaileek. Askotan ohitura dago sexu aniztasuna lotzeko orientazioagaz bakarrik, ezta? Adibidez, ikusten badugu aurtengo kartela, lehenengo ikusten duguna adibidez dira emakume bi, ondo pasatzen, bainera batenak, a priori lesbianak izan daitezkeenak, eta normalean bakarrik geratzen gara orientazioarekin, eta aurton, zinegoak joan nahi zuen hortik apurtxu bat arago eta fokoa ipintzea normalean fokoa egoten ez dan lekuetan, bidez genero identidadean edo genero adierazpenean, hor ikusten dugu zen emakume horrek biak, bata trans da, trans kontzeptua normalean ohikoagoa da edo barneratuago daukagu, eta bestea da cis, eta cis kontzeptua adibidez ez daukagu ez da horren beste erabiltzen, eta cis-er da, holan oso labur esan da, trans ez dana normalean, hau da, jaiotzen zarenean esleitzen dotzue genero bat, gero nagusitan, zure burua genero horrekin identifikatzen bazara, cis zara. Eta horrek ez dauka inolako harremanik zure orientazioarekin, eta orduan hor, adibidez, ipini genuen aurton fokoa horretaz ere hitz egiteko, Jaialdiak deko 3 kategoria nagusi, FIK, DOK eta KRAK, eta adibidez FIKen egongo dira lan bi, gainera zuzendari biak etorriko dira ona zuzenean honetaz berba egitera, bata da Tume Mankes, hau Boliviatik dator, eta etorriko da Rodrigo Belot, hau da film horren zuzendaria, eta honek kontatzen da, benetako historio bada, zelan boliviar bat bizizan atzerrian, han bizi eban bere homosexualidadea, bere orientazioa naturaltasunez, bueltatu zen bere herrialdera, eta bere familiaren gandik jaso zuen oso presio gogorra, eta azkenean erabaki zuen, edo azkenean egoerak baldintzatuta, suizidioagatik hil zen. Orduan honek kontatzen du apur bat, historia hori gainera oso bitxia da, ze protagonista ez da bakarra, hau da, mutil ugarik hartzen dute parte, rol hori hartuta, aktore horren papera hartuta, Eta, han Bolivian hautsak arrotu zituen eta asko hitz egin zen honetaz. Hori da lehenengoa, bigarrena da Let There Be Light, eta hau dator Eslovakiatik. Eta honek kasu antzekoa izan ziteke, baina batez be fokoa ipintzen dauzelan Europa erdialdean ultraeskuinak eta mugimendu homofobak eta zelako indarra hartu daben gizartean eta batez be belaunaldi gazteengan ere zelako eragina daukan, eta apur bat kontatzen da hori guztia, eta guretzako oso importantea zen egibez hori ona ekartzea ere, halako mezuei ere aurre egiteko, ezta. Importantea da, zuzendari biak etorreko direla, eta proiekzioetan egongo dira, eta eurekin hartu emona eukitzeko aukera izango dugu, hori da zinegoakeko ezaugarrietako bat, azkenean zuzendariak eta aktoreak eta lan bertan egoten dira, eta publikoak badauka aukera eurekin berba egiteko, eta batzutan ere gero trago bat hartzeko proiekzioa eta gero. Niri pertsonalki adibidez DOK sailean iruditzen zait oso lan interesgarriak dauzela, hainbat gai ezberdin lantzen dituztelako, adibidez Sudanen futbolesko emakume talde batek zer nolako arazoak dituen futbolean aritzeko, edo etorkin bat saiatzen ari dana bidaia bat egiten dauena Europaraino, baina trans realitatetik hori guztia zelan bizi dan, Iban del Campo Arrasatearraren dokumental bat ere izango dugu, Glittering Misfits, eta honek kontatzen da apur bat New Yorkeko underground eszena, burleskea eta hori guztia. Komentatuko nuke dokumental bat deitzen dena Becoming Calling, eta da, azkenean trantsizioa egitea erabakitzen duen pertsona batek, transa dela plazaratzen du, eta dazka 82 urterekin berak erabakitzen du trantsizioa egiteko momentua dela. Zure askatasunerako momentua ez dela 18 urte azkazunean, edo 15 urte azkazunean, edo 25 urte azkazunean, baizik eta edozein momentu dela ona zu aske sentitzeko eta paus hori emateko, eta nola jendeak sorpresaz batzutan onartuko dula eta maitatuko zaituzela zuzean bezala izateko, beraz. Nik dokumental hori aipatuko nuke. Fin laburrei dagokionez, beste urte batzuetako zikloak ere mantenduko ditugu, adibidez haurtzaroa eta nerabezaroa eta emakumeak, baina baditugu adibidez ziklo barribi
bata dana gorputze rebeldeak, eta hor kontatuko dugu apur bat, zelan gorputzak zelan baldintzatzen gaituen, zelako formak eukial dituen, zelan anitzak izan daitezke, baina aldi berean danak ederrak, apur bat gorputzekin lotutako fin laburrak, eta bestea indarkeria patriarkalak. Eta da, heteropatriarkatuak zer nolako bortizkeria sortzen dauen gugan, batzutan fisikoa eta oso evidentea, batzutan zeharkakoagoa, eta tematika hori lantzen da bezan gaiak. Eta gero berritasunak, aurten lehenengo aldiz bilgune bermut, eta bermutak normalean goizez hartzen dira, eta guk ere proiekzioak goizez egingo doguz, otsailaren 29an eta martxoaren batean, goizeko 12etan Bilborroken, eta hor dokumental bi. Egongo dira, saio berezi bi, hobeto esan da. Zapatu goizean, egongo da, ejakulazio femeninoarekin lotuta, eta ginekologia feministarekin, eta zuzendaria gurekin etorriko egongo da, eta bigarrenean resistentzia trans. Eta hor, transexualidadeak zer nolako trabak dituen gaur egungo gizartean, eta horreri zer nolako resistentziak egiten zaizkion, eta holan, eta hori, goizeko 12etan izango da Bilborroken, eta gero zuzendariak berton egongo direnez, eukiko dugu aukera hori bermut bat hartzeko edo bakoitzak gure dagoena. Eta hurrengoa ZG Pro, Zinegoak Pro, eta hori lotuta dago profesionalekin, ez? Azken urtetan bai egia da, profesionalentzako gauzatxuak antolatu dugu zela Zinegoaken, masterclassak eta hola, baina aurton bai hartu du izango dela postu bat, ez? Eta orduan masterclassak egongo dira alde batetik, baina gero adibidez lehenengo aldiz egingo dugu Europa hegoaldeko LGTBI jaialdien arteko topaketa bat, ez? Orduan hainbat jaialdietako arduradunak Bilbora etorriko dira, Greziatik, Parisetik, Portugaletik eta Milanetik. Orduan egingo dugu halako topaketa bat, gure artean sare bat sortzeko, elkarri laguntzeko, elkarrengandik ikasteko, eta bide batez, eurak Zinegoak geratuko dira, asteburuan, eta apur bat ikusteko guk jaialdia zelan antolatzen dugu zen. Guztira 11 lan daude Euskal Herrian ekoiztutakoak, eta gero horretaz gain badaukagu beste sekzio bat laburmetraiez osatuta dagoena, dana erroak. Hauek ez dute, ez da lehiaketa bat, da gehiago leio bat eskaintzen deguna Euskal ekoizleentzako, ez? Beraien lanak ezagutu ditzagun, eta pixka bat intentzio horrekin, deialdi hori egiteko intentzio horrekin, ez? Bai, egia da, euskaraz bakarrik eukiko dugula lan bat, Kuraiosa da, Nore Alberdi Azpeitiarrarena, eta hemendik deialdi bat, ez? Euskara sortzeko, sexu aniztasuna lantzen da bezan ikusentzunezko ekoizpenak sortzeko, ze hemen Zinegoaken desiratzen gabiz, euskara sortutako ekoizpenak lantzeko eta proiektatzeko eta lau haizetara zabaltzeko. Otsailaren 24an hasiko da zikloa Arriaga Antzokian ospatuko den inaugurazio galarekin. Ekitaldiak 2 izen propio izango ditu. Alde batetik, Ekail Lersundi duela 2 urte suizidio hil zen gazte transexuala. Arantza Ibarra Ondarrutarrak gertaeraren inguruko dokumental laburra osatu du eta Zinekoaken izango da horren erabateko estreinaldia. Bestetik, Pepa San Martin zinegile txiletarra ere izango da bertan, jaialdiaren ohorezko saria jasoko baitu. Bere ibilbidean erakutsitako sentsibilitatea omendu nahi du jaialdiak era horretan. Pepa San Martin Txileko zuzendari bada, Donostiko zinemaldian Rara pelikularekin Horizontes Latinos sailean lehiatu zuen eta irabazi egin zuen. Eta, berarekin kolaborazioan, bera Berlinetik dator zuzenean, ze Berlin oso industrialetik oso merkatu handia duen festivala da, eta bertatik dator, honea ingo du salto, eta berarekin kolaborazioan proiektatuko dugu igande honetan BBK aretoan Rara pelikula. Bere pelikulak beti dira LGTBIQ tematikakoak, bere pertsonaiak askotan lesbianak dira, ez? Eta berak lehenengo pertsonatik hitz egiten du bere pelikuletan, eta iruditzen zaigu aukera polita dela bere, azkenean bere karrerari edo sari bat emateko eta bere zinea hemen ere ezagutarazteko. Omenaldi moduan planteatu degulako, duela 2 urte hil zan Ekai, suizidioz hil zan,
ondarrutarra, eta aurten sekzio ofizialean laburmetai dokumental bat daukagu, Mi pequeño gran samurai, Arantza Ibarrak zuzendu du, eta bueno, omenaldi bezala proiektatuko da Arriagako inaugurazio galan, astelenean, 24ean, arratsaldeko 8etan da gala, eta bai, azkenean heriotza eta suizidio hori gaitzat hartu dugu, buelta bat eman nahi diogulako, ezta. Bi aste hauetan azkenean pelikulak daude egunero, ez? 3 areto nagusi dazkagu, direla Golem, Bilbo Rock eta Bilbo Arte. Honetaz gain BBK, Guggenheim, Vía de Fuga, esan nahet, webgunean arakatuz gero ikusiko duzu hainbat eta hainbat gauza daudela, ez? Egunero dago, gainera oso programa anitza da, ze denetarik dago, ez dira bakarrik pelikulak. Bonoak existitzen dira, laguntzak daude, merkeagoa diren bonoak ere daude langabeak direnentzako edo jubilatuak direnentzako, ikasleak direnentzako eta bar. Jaialdia Bilbon martxoaren 8ean amaituko da, baina hor zinegoak ez da amaituko, hasiko da zinegoak ibiltaria nolabait, ez, eta herriz herri ibiliko da, aurton gainera marka guztiak hautsi ditugu, hori urtero esaten dugu, baina egia esan urtero gero eta gehiago dira, aurton 60 izango dira, 70 proiekzioarekin, eta gainera askotan herri oso txikietan, ezta? 300 biztanleko herrietan, eta hori guretzako oso baliagarria, ze normalean herri txikietan ez dagoten aukerarik halako filmeak ikusteko, ezta? Nik gomendioa egiten dio jendeari posible dauen heinean edo Bilbora edo herrietara joateko, azkenean zinema hau zinematik asko zarago doa, ez? Pelikula hauek ez dira bakarrik edozein istorioa, nik adibidez hemen lan eginda urtero ikasten dut beti zerbait, ikuspegia irekitzen zait, zabaltzen zait, eta orduan gomendioa hori webgunean begiratzea eta seguru gaude topatuko dabela zerbait interesgarria.